Fas, Maite Karrera manaz, eta Urrusuneko literatur sarisa irabazi dut aurten. Lan honek bi sari irabazi ditu, eta ez dut nik bakarrik, indot Jon Barrenetxeakin batera, baina bera kanpoen ikasten dau. Eta hori, bere lanan izenburua da Etorkizunean isla da. Eta euskara da gai nagusisa, euskara personifikau indau, eta bere euskararen egoera kritikoa apur bat azaleratu nahi dugu, eta horregatik itxen dugu euskara doiala olako suizidio agentzia batera bere buruaz beste gure dauelako in, eta hori azaltzen dugu bere egoera, zela Espainia eta Frantziakin daukona harremana, eta azkenien apur bat da salaketa bat itxia euskararen egoeraz jabetzeko. Eta hori, lana argitaratu inda, Sagastiberri deitzen da liburu baten, eta hori, gure bozue laizter egongo da kalian, eta hori, animatzen zaituztet irakurtzera.